Tazuri, ze penta ezatu, trikitilaixak balak ise euran piezak inzentimenduak espresaien? Bai, dudari gabe. Trikitixak badu gehien bat menorrean jotzen diren pieza horietan alako malenkonia berezi bat, ez? Alako, ematen du, ez? Ba, soinuekin beti gauza oso alaiak egin behar direla, ez? Baina tristura benetan oso sakon bat ere espresatzeko balio du soinuak duda izpirik gabe. Bale, ba. Txalo eroat. Bueno, nik gitarrakin eta gaur kantu pare bat kantatu nahi dizkizuet. Lehendabizikoa berso zar batzuekin egindako herri doinu batekin egindako kantua da. 1900 urtean izan zen hemen Gipuzkoan azken persona ajustiziatu zutena edo hiltzera kondenatu eta hil zutena. Eta 1900 urtean, beraz, orain 115 urte idatzitako bersoak dira, bersoak lehendabiziko personan idatzita daude, azkoitiar batek egin zituen, Etxeberritxo izeneko bersolariak, eta pentsazazu ez izango zen, 1900 urtean Azpeitin, gizon hau aiar bat zen Jose Tejeria, agian adin pixka bat duzuen entzungo zenituen, berso hauek, ba, ura hiltzera kondenatu zuten eta hiltzuten egunean 4000 persona joan ziren ikustera, nola hiltzen zuten, nola justiziatzen zuten, ez da? Eta Etxeberritxo honek, ba, egin zituen bersoak, eta ibiltzen zen bere bi semekin, herri-zerri, berso paperak saltzen, biolina eta gitarra baten laguntzarekin. Eta nik kantatuko dizuet Urrestilean gorde den doinu zar batean, doinu eder hunkigarri batean. Beraz, alaxe orain une lasai bat, garai bateko historiak eta jak egoen kale kendu diguten, ba... Oraindik ez, errepikatzen nahi dira ordia. Bueno, guk ere errepikatuko ditugu orain 114 urteko bersu hauek. Debekatuta egon ziren gainera berso hauek, ezin ziren irratian eta jarri, debekatuta egon ziren. Jose Tejeria da, hau nere grazia, Gipuzkoako aian, jaiota gazia, aita tiro zilnuan, horra desgrazia, publikatzera nua, asunto guzila. Gizonak altxa zuten aita bizirikan, osemiak galdu nau, berak esanikan, gurasu baketzuban, esan gezurrikan, gorputza hildan ima, juan mundutikan. Aitak eskatzen ziran legez eta bidez, egiten nio nada, aginduta emanez, buru dena betia, pentsamentu txarrez, dirua eman nion, diru baren ordez. Soldadu armadunak lotu kurioso, baita eramanere, Azpeitira preso, deklarazio txarrak eginan ioso, libratutzeko behar, gezurra preziso. Azpeitiatik juan Donosti aldera, Gipuzkoako buru dan tribunalera, usatuan intzan Judasen legera, gezurrak balio ez neretzat galera. Gaizki egin nuela ondo damutzen zan, Hau eskarmenturako beste guzientzat, munduan ez da izan, oraindikan behintzat, seme bat txarragorik,
seme batxarra gorik gurasuarentzat. Donostian hartu banuen albistia, posibletzala niri, posibletzala niri, bizirik ustia, iura borduko lastima tristia, etzan alegratuko, etzan alegratuko nere emaztia. Zuzenda garbi egin dute justizia, badakit nuelanik, badakit nuelanik, ondo merezila, hilbeltzan amaseiko nere sententzia, goizeko zortziretan, goizeko zortziretan, kentzeko bizila. Pauso bat ezin eman uban ezergatik, bilagun banituen, bilagun banituen, beso banatatik, urkamendira juan ginean kartzelatik, borrerua begira, borrerua begira, zeguan atzetik. Urkamendian nintzan eserita jarri, nere entrainak zeuden, nere entrainak zeuden, estu eta larri, bizia eman behar oso lotxagarri, hau beste guzientzat, hau beste guzientzat, eskarmentagarri. Gracias.